Ze, aberia ondila. Emoten da baietz, Decente, no? Honeko zu bat sartute oso barruen. Katxila, mar. Gaixo, lagunak, hementxe nabir. Ez da arraian ezurrak, baizik eta kaktus baten arantzak. Eta hau erraldoia da. Erraldoia, kontuz pendu, Horre mina emateziak. Ona. Gogorra, Gogorra nau. Bai, emoten da. Arantza, bai gogorra, Ai, ama, kaktus guztiak arantzaz eskatek? Gehienak bai. Gehienak bai? Bai, gehienak bai. Horregatik dira hain esanguratsuak eta arriskutsuak. Bueno, ingo deuna da, zukaldea jun, xatikan gaur, kaktusinaria asko ikasiko, erlantzek asko dakita. Adi lagunak, saio bikaina datorreta. Bueno, Erlantz, askotxo beton itxok, Bai. Igual dalko jau ze prestatu, Eskerrak ietorria izen, ai, ama. Eta gila esan, txukuna dakat. Bueno, eta egila aldazuk 500 bat kaptuz dazkazula. 500 zeirun inguru... 500 zeirun inguru? Gutxienez. Badaude hainbeste desberdin? Uste dute munduan 7.000 inguru daudela. 7.000 mota desberdin inguru. Osea, guain flojo, abir, guain dikan. Horretik asko garatzen zait. Ai, ama, 7.000, Ez da nire helburua, Ez da nire helburua, eta zukaldatzen dianak zen badaude? Asko, seguruenik. Asko? Bai, Mexiko aldetik eta pila bat. Hangarriak dira asko, ezta? Bai. Gaur ikusiko zuek, gaur kaktusa dakau hemen, eta zukaldatuko deu, hau da indipikua, igo txungo bezala ezautzeana, honekin marmeladatxo bat ingo deu lagungarri jartzeko flantxonei, eta lehen da bizingo deu gixatu bat, plater principala izango bala, eta gero goxatu gozo pixkatekin. Ados? Ederto. Zukalden zemuz moldatzezea. Naiko ondo. Naiko ondo? Bai. Earra saioak hauna, divertigarria. Bueno, gero erakutsi ekarrituzun danak zer dian, bale? Ikasi nahi deuta, bale? Ederto. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta kaptuzero, ingo jatenek errezeta garatu, bale? Bueno, hemen dakauna da, txekorra eta nirugilarra gordinikan puxketa bat, ingo deuna da, laukitan, lapikon sartu, gorritu pixkat olio eta gatza eta piperrautzakin, bertatikan atera, eta gero ingo deuna da, tipulatxak, baratzuria, tipula, ondo gorritu, behin fundamentu hartzen da honian botako jo asukre moreno pixkat, belarru zaintxuak, gero ospin puntu batekin desgrasatuko dugu pehauta gehatzen eta harrapatzeko, eta gero ingo dugu irin pixka bota, loditzeko, laguntzeko, irina beti bai zukaldatu inbiar da pixkat irin zapore hori ez gelditzeko, eta ondoren botako dio salda eta garagardua. Eta baita ere gauza berezia botako dugu hemen. Hemen dakau, ogi pusketa bat jengibre nadala. Orduan, gio baita ere botako dugu, ogi pusketa hau pusketetan, eta honek lagunduko dio ere bai saltxai potoltzen, eta bere zapore emango dio. Eta hori, gehi izangoa, gaurko gure errezeta. Dana martxan da honian, danekin, ingo dugu, prejitu dugun aragila eta irugilarra berta bota, itxi eta gixau. Bale? Gerto. Gio ikusiko deu nola gelditu zaigun saltza, ja, ondo balin bago potolito hola utziko deu, oiragatzi, obirrindu ikusingo deu zemuz gelditu zaigun, bale? Venga, eta hoi gutxi balitz, hoi izango plater principala izan du, eta gero ingo deu flantxo bat eta marmelada bat. Flan egiteko ingo deuna da, kuia erritikan moztu, laukitxok atea, egosi, eta behin egosita daudenian ingo dugu atea, zanpatu, txikitu pixkat, eta bertan nahaztuko dugu. Azukre pixkat, irin pixkat, esne gainea. Esnia, arrautzak, botako dugu intxaun moskatua pixkat eta gazta raiatua. Hori ingo deuna da, birrindu, birringailuakin, eta moldetxotan jarriko dugu eta laberatu ingo dugu. Hori izango dira gaurko flantxak, izango dira kuia flanak. Eta hori aberazteko ingo deuna da marmelada antzeko bat indipiku hauekin. Ingo dituguna da azalak endu, aragila hartu, gurin eta azukretan salteatu eta flanan onduan jarri. Ados? Primeran. Zuzera, zukaldaria. Venga, ekin ningo dio. Ni hasiko naiz. Aragila.
txekorra kasu hontan, hau, moztu, eta bertan gorritzen, zu lagunduko diazu barazkitxoekin, hemendikan lau aleateako dituzu, eta tipulatxak ere bai zurituko dituzu, eta txiki-txikin, nik aragia pregitu hostian, hoi botako deulako barruan, bale? Venga, eta hau esan da, inberdeu lana, eta mingaina bai aldi berian eman, bale? Venga, bueno, kaktusero haizi, basekiat kaktus erratikan, baina ero, Piskat erotu haize bai, historio honekin. Erotu egin naiz. Bai. Hasiera baten, hobby bat bihurtu zena, hobby jarraitzen du bizatzen. Baina, hasieran hori, hogeita markatu etxean aukiteak, begira nola eraman dozten. Eta nola hasizian, nola hasizian hau guztia? Hogeita marroiek nola helduzian? Ia zenuekan ja txikitatikan pixka... Behitu. Nahi hori edo... Nire familian, amamak etxe bat dauka Burgosen, eta bertan beti aukiduz landara pilo bat. Ados. Eta hortik urten da nire afizinioa, landarakaz, ez bakarrik kaktusekin. Etxean beste landara asko dauzkat. Baina kaktusekin, amama zizanan jartzen herriko etxean, eta hortik nire izekok, bebai hartu zuen afizinioa, eta etxerek hartzen duzu bat, jartzen duzu telebista ondoan, beste bat ordenagailu ondoan, oso modan dagoela, gure duzu beste bat, forma desberdinak, loreak irtitzen dizkie, eta azkenan, bihurtu da, hori da, holan da. Eta noiz hasietan esan nuela, hau benetan gustatzen zaitek, eta gehiago hartzen azteiz. Noiz azteak, ja ero. Noiz azteak, ja. Konturatzen zara, ia zure lehengo hobia edo afizinioa bihurtzen danean. Orduen, ikusi neuen, gure neurela beti gehiago, eta horreldu zen momentue, handrak ezagozten edo montetan dozu invernadero bat, edo etxetik kanpora zoaz. Orduen, Eta zein nuan, etxetik utetea o invernadero prestatu? Begira. Invernadero ezagutzea jat, oza, que guandik etxetik ez diabota, ez da? Ez. Sorte hau kidoz, azken lagun baten baserrien terrenoa itxiozt eta negutegien monteneuen. Momentu baten etxe barruan, 250 markatu zaukin zen. 200, hori da, nik gaur pi arantza, egunero arantzakin ateako izan etxetikan. Ia. Edo zein lekutatik pasatu eta arantza bat. Umiak ez dazkazu, umetxoak. Orain txebertan aita izenaz. Orduan esan dikatzeko etxetik atu zabestela umia dara rapatzei ez. Umeak bila bete dauka orain. Zorionak. Eskerrik asko. Eta nola izena du, arantzo. Ez, izena da Udai. Udai dauka izena. Eta umearen egela den delekuan, hor argitasun asko daukat, eta pila bat kaktus eukin usen hor barruen sartute, vitrina batzuetan, eta ja heldu da momentu ez, gehiago behar dotela, kaktus ebek erotan diagoak izango dire, orden negutegia da eurentzako lekurik oberena. Ona. Bueno, eta negutegia, zergatik, hemen adibidez kanpoan ez dia ondo bizi, negutegia behar dute, etxe barroko nobeto bizi dia, hauek dia klima desertiko batetik handatozte? Euskal Herriko klima txarra ez da. Azkenan temperaturak bajua dira, baina ez dira Burgos, León edo horlako... Ez da izosten hain beste, ez da? Baina gauza da, euri asko iten deuela. Eta badakizuen ez, kaktusak ez dira... Ez eta zun asko etzaile gustatzen, ez da? Hori da. Orduan, Euskal Herrian kanpo kaldean aukiteko kaktusak badaude. Ondo mantentzen durenak temperatura hotzak, baina bakarrik mota bateko kaktusak. Ezin dozu, kaktus bakotsak dekoz bere zaugarriak, eta badaude batzuk, 10 gradutik bera, ez direla biziko. Horregaitik nik kaktus horiek ez ditut Zuk ez dazkazu hemen. Ez, bestela... Kalefakzioa jarri behar dazu bestela, ez da? Hori, begira nire izekok kalefakzioa dauka negutegi barruan. Benetan? Bai, plaka solarrekin... nire izeko bebai kristolango invernadero politedeko. Eta ere bai kaptusak dia bere oinarria? Ez? Bai, nik esango neuke baietz. Nik ez neuen pentsetan olango estremo batera helduko nintzenik. Bai, ezke, oin egunero gure dotego neure kasa, umeagaz moduen kaktusek egunero ganean begituten. Ona. Bueno, eta orduan, izeko dazka batzuk zuk ez dazkazunak? Ez. Izeko kaskenean dekozena dire oso handiek. Vale. Aparte, berak azkenean, ez da ni moduan ni azinazoin erosten, kanpo kaldean, Italiatik ekartzen ditu bai,
edo Valentziatik, nireseko leku batera doat ikusten dituan... Oferi baten, areportuan, gudakau, areportutik ekarrizun aitak ez dakit da kaktuz zehazkit, da beste landare mota txiki bat, olako txiki ekarrizula, tipo, irumaz eta txiki etortzen dian eta baserrin landatu, eta guain zuaitz erraldoi baek. Izango zen holango sukulenta edo kratzua holango zeu-zer. Eta zezan behar nizun, adibidez, kaktuz horiek, desiertuan, bizidiala klima estremo batian, hemen jartituzu beruakin, uraz nahiko eta soberan, haundiago egiten dira, gehiago azten dira, edo igual behaintzako ez da inona bero eta ezetasun hori. Bueno, hasiko da, lurra, nik uste dut, temperatura oso beharrezkoa da, eta argitasuna, gero eguzki gehiago, baina lurrak asko ingo dugu. Lurra gero eta bigunago egon, bebai, sustraiak errezago mugiduka dire. Eta jateko gehiago bilatuko, ezta? Baina argi okin bar duguna da, kaktuzak behar duela adaptazio bat. Uk askotan erosten ditugu kaktuzak, negutegi batean, egun guztian argitasuna daukiela, eta gero ekartzen dugu gure txera, eta jartzen dugu gure gongelan. Ze pasetan da? Aldaketa drastiko gogorra da. Kolorea galtzen deu, forma galtzen deu, eta jenteak zen dugu. Gauza da, egon dala, 2 urte leku baten, kristolango argitasuna dekona, eta hine karri dugu ona, eta mezeko argitasunik. Azkenean, eurentzako bai, trastoke bat, eta txikiago edo horrela ondo. Oso ondo, ezin jo, labana ondo moitzeke bai, Oso ondo. Hau manejatzen ez zuzuk ondo, Bai. Zuek aiztoa, nola esate zuen, labanai? Labana, eta inberdeken guain txalotak zuritu eta berdina ingo ezu, bale? Eta, Erlantz, kaktuzak adibidez iga inbeste eukita, denbora pila bat egon beharko behaien gainean zaitzeko, batek era batea zaindu beharkoa, beste batzuk beste era batea, ez dakit batzuk zaiagoak izango diala pentsatzet. Jende abentzaten doze, hori oso erreza da zaintzeko, baina egia esan zuk dinozu moduen, azkenean 10 zaintzea erreza izango da. Baina ikusenean 500 baino gehiago, kompliketan dago zera. Nik uste dut denbora gehien eramaten doztena dela ureztatzea. Ureztatzen, Bai, azkenean... Nun esango, kaktuz bat ureztatzen hainbeste denbora. Baina gauza da, banan ureztatu behar direla. Zergatik. Erreportaren zantzen nun, ez da gainetik bota, berrezta, arritara bota. Hori da, arritara, edo orai. Gero nahi badozun, erakutsiko txutzen, argazki batxutan dekotor erakutsiko txu gero, lehen haukin dituen danak mai batzuen ganean. Orduen, banan ureztatu behar dituen, eta orain baina pasatu dut beste fase batera. Azkenean gauzak errestu egin behar dira, umea gazeta dana, ez dekotain beste denborarik, orduan sortu dutena da, egin dutazen hormigoizko blokekin eta kofratu olekin, egin dutaz mai sendo batzuk, jarri dutaz bandeja batzuk, olangoak metroko hartu bateko bandeja, orduen sartzen ditu kaktuz guztia barura, eta regatzen dut bandeja. Orduan, orduan eunak ajutea izbain, ez da? Bueno, gehiago, eunda piku sartzen dira. Eta hori, esaten da moduen, riego por inmersión. Goteo, nola? Ez, por inmersión. Ura bota bera, eta eurek... Eta beak zurgatzeu. Hori da. Eta hori da, erarik, egokiena. Zeolan kaktuza beti hartuko deu, behar deuen ura. Eta beiko bandeja hori, urakin usten diozu pare bat egun, edo zupatze unian kendu inber diozu ja. Edo jak dakazu trakua hartuta zenba bota, eta? Lehenengo egunetan, joan azkalkulatzen, ea urrengo egunean, gutxi gora bera usten dut egun bat. Eta urrengo egunean ikusten badodan... Ez du latana zurgatu kendu ite jozu? Ez, kendu ez. Egun horretan utxiko dut, beroa gazta, konbentzatuko da. Baina urrengo orako, botako jotur gutxiago. Orduen, on jartu diot medida, eta badakit gutxi gora bera zenbat boto barri dodan. Bueno, hemen, aurrenengo urratza, inde goi markatu, ingo deuna da bertatik atea, hemen utzi, eta ja hasiko gea tipulak eta tipulak botako. Urte duta dago, así que botako ditugu zorrek iruek. Irukin nahiko, eta bertan sartuko ditugu, tipula txa, eta baratzuria eta gorritzen utziko dugu. Bueno, eta zuk adibidez, behaiek jateko, zer jarti jozu behian? Sustratua, perlitak, zea bono mota erabiltzituzu? Egia esan hori bebai denboragaz, joanaz probatzen gauza desberdinak. Hasieran, turba normala jartzen nion, baina gertatzen dana da, turba normala azkenean,
mineral gutxieko lez, Bai. humedade larrei mantentzen dugu. Orduan, katu zai, humedadeak eratzen zitzaien, eta usteldo egiten ziren. Gehiegi. Bai, eta orain lortu dut nire, ez dakiz lan esan, nire formula lortzea dolan, eta egiten dutena da lurra lau gauza desberdinegaz. Botatzen dut sustrato universal bat, normal bat, urba bat. Bai. Gero, botatzen dut errekako area. Bai. Errekako area egiten lurra solteu. Gero botatzen dut grabila txikitsu bat, harri txikitsu bat. Bai. Eta gero bukatzeko sartzen diote perlita. Jope, oida gauza mordua, ez da? Gero nahaztu dana, eta horrek dutzen dugu drenaje asko kitea kartuzak. Bai, ez gelditzia hor esetasuna barruan, ez da? Hori da. Bueno, gu, erreportai bat gau prestatuta, Bai. Kungea aduna gardenean, eta beak esplikata dugu komposa eta sustratoen arteko desberdintasunak. Zertik askotan duda dazkau, eta argita garbi utzi digu. Guazen, erreportaia ikustea, eta gu bitarten, jarriko deu, hemen dauden barazki hau guztik, hemen barruan, gorritzen. Beitu ze sustantzia dakaun hemen, Hau nahi deu, sokarrat hori, gio horri harrapatuko dugu ospinakin dana, eta kiston zapore emango jo gure errezetai. Guazen erreportaira. Kaixo, Joseba, Iñaki naiz, aduna gardenetikan. Eta hemen gaude, lorez inguratuta, baino gaur loretaz ez dugu itzingo. Gaur sustratoa eta kompostaren arteko desberdintasunan gain itzingo dugu. Bueno, pues 3 pila prestatu ditut. Bat da komposta, eindakoa zaldixima aurrarekin eta alokakin eindako komposta. Bestia da sustrato bat, landare guztientzako erabiltzen da sustrato bat, eta bestia da sustrato bat, baino jardintan o baratzetan edo ibiltzen den sustrato bat. Hau da, praktikamente baratzeko lurra bezalako sustrato bat. Zer desberdintasun dakaten? Komposta erabiltzen da ongarri bezala. Eta sustratoak erabiltzen dira landarian bazia bezala. Osea, landariak sustraiak eta berritzen dituzte sustratoan. Guk landariari alimento eman nahi baldin badiogu, eman behar dugu edo komposta nahaztuta, edo gero badaude abono ekologikoak, edo badaude kimikoak, baina zerbait eman behar gehiago. Zergaitik landariak ez du lurra jaten. Landariak jaten duena da, lurretan dauden mineralak jaten duena da. Jendeak egiten du, etxian komposta egiten du, eta gero baratzetan erabiltzen dute, eta jardinetan erabiltzen dute, lurrekin nahaztuta, lurra berazteko. Baina hau da, ja, kompost bat, prestatuta betiro nazketa berdinakin. Alda egin behi ximaurrakin, alda egin ardi ximaurrakin, edo zein ximaurrakin egin leike. Sustrato bat lortzeko egiten dutena da naztu turba horia, turba beltzakin, eta gero badaude material gehiago sustrato egiteko. Erabiltzen da baita ere ondarra, erabiltzen da pinua zala, erabiltzen die materiale desberdinak erabiltzen die, hortarako sustrato egiteko. Sustratoa da landarientzako printzipalena. Pentsatu behar dugu, landariak bizi behar dutela edo tiesto batian edo toki batian, bizi guzian, bizi parte handi bat, bai gutxinez. Orduan, sustrato behar dute izan, ona. Ura hartzeko, haizi hartzeko, zainetatikan ez dute bakarra ura hartzen, haiziare hartze dute. Orduan, behar da kompensazio bat, ona landariak gero ondo egoteko. Komposta inbiarko den duke, ikusita abertze landare jartzen dugun. Hemen, sustrato honetan tomatia jarri behar maitugu, tomatiari janaria gustatzen zaio. Orduan, janaria nahaztu behar diogu, nahaztu eta hor tomatia jarri. Tieston jarri behar dugu. Baratzen jarri behar dugula, honek badarama 130 zaldixima aurra, baina, aldiogu beste 30 bat nahaztu eta ongarrituta utzi ja tomatia jartzeko, edo piperra jartzeko, edo eki jartzeko. Orain egingo dugu trasplante bat. Hemen ditugu begonia zintzilikari hauek, eta hauek pasatuko ditugu jardinera ontara. Begira. Hemen dikan egingo detena da parte bat baztertu, eta oneri nahaztuko diogu ximaur pixka bat, kompost organiko pixka bat. Nahaztuko diogu, ja, landariak izan dezaten janaria aurrera segitzeko. Joseba, guk nahazten duguna hemen, kompost hau da, zuk egiten dituzun platerak bezala. Janaria, landarientzako da bere janaria. Hoi ja nahaztuta dago, eta hau ja jardineran jarriko dugu. Eta orain, hemen ingo dugu solotxo bat,
eta hauek, con mucho cariño, hola, atera, eta hemen jartzen dugu. Bat, begira ze polita gelditxikoan. Landaria jartzen dugun orduan tiesto batien, inbehar dena da, buelta guzilla ondo lurraz bete, aizia etzala gelditu. Hor, landarekin behar duna da, hemendikan atera da ja sustrai batekin, eta sustrai hori behar du hemen lur berrian zabaldu. Baina, bueno, nola janari asko jarri diogun, seguro zabalduko ditula sustraia, zaitik janari bila jungoa. Bueno, Joseba, ikusi duzute ze desberdintasun dagoen sustrato eta kompostaren artean. Eta ikusi duzute baitaren nola aldatu ditugun landare hauek, tiestos, eta edo zer gauza behar baldin baduzute landaren gain, etorri lasai aduna gardenea. Hurrengo bat arte, ondo segi. Ona, Iñaki, oso ona, eta egia esan argi eta garbi utzi du, eske egia esan landareketan eti bihar dute, ezta? Bakarrik lurra, o bakarrik harrilla, o bakarrik ez, azkenian gu bezala, proteinak, hidratuak eta elikagai desberdinetatik hartzen du, behaiek lurretik bai, ezta? Oso garrantzitsua, lurra. Oso garrantzitsua. Bueno, hemen ikusi lagunak, eta Iñaki, badakite bai, erreportai gehiago dazkaula prestatuta, eta ikusiko zaitugula berrize gure saioan. Bueno, hemen, behitu, esan duzu, Joseba, peatzen nahi zai. Ez, esan dizuten sokarrat hori lortu behar da, tipula eta tipula txabatzu jaiak gorritu zaigu, eta goen da momentua, azukre pixka botako jo, belarru zaintxuak, ospina, eta botatzen diotenien ospina eta beiko hori arraskatu iteiot. Eta horrekin mango dugu gero, saltza ilunago eukitzia eta dana konzentratuago. Vale? Bueno, hau esan da, inbiar ditugu pare gauza. Bat, behitu, indipiku hauek inbiar ditugu zuritu eta azukreta gurinitan martxan jarri, vale? Hori zure kontu. Zainatu labana txikiakin, o bestela zuri gaiuakin, hobeto moldatzen zean bezala, vale? Eta nik esan duten bezala, hau martxan jarrikoet, kulia erriti moztukoet eta egosten jarriko deu. Eta hau esan da, gauza gehiago kontatu berezizu, hemen jarri ezu guain, paren, han atzen zeuden, kaktus, hori entzeit, ondo ateatzen, zeratik kaktus esate eta batzuk kaktus esan behar dago, nola da? Jende asko kaktus esaten dugu, benetan da kaktus. Eta jende asko kaktusak plurala da ja. Osa, kaktus da kaktus. Ez da, dame esos kaktuses. Dame esos kaktus. Kaktus hitza da ja, bat edo getamarritzako. Eta da kaktus. Gente asko hori, zuk esaten duzu moduen, kaktus esaten dugu. Pizkat ilesikoa gehan abakizu, pep eta ebe eta hori, bakoitzan nahi duen lekon jartzen dugu, eta liatu intenez, bai. Bueno, esan deuna, hau guztien artean, zein da ire zuretzako bereziena? Dazkasun bosteunoi guztietatik an. Bereziena, zaila da esatea, azkenan denari dekotzezu apurtzu kariño edo, ez? Bai, badau mota bat, gimnokaliziun, bai, da familia moduan. Bai. Eta horra adibidez aurki ditzakegu, hause, edo hemen dagoen beste hau, eta egia da formak oso polite dire, eta hemen ikusten dugun moduen, zango zuk, zeran kaktus bat laraina bihurtu da, eta ez da berdea. Hori da mutazio genetiko bat okiten deure. Mutazio bada. Eta urtean dire bestera batera, eta pastan dana, galtzen dugu pigmentazioa. Hori ez de señale ona. Emoten dugu ezetz, baina dira presietuenak. Ze jenteak bilatzen dugu kolore desberdinetakoak. Eta ikusten duzuen moduan, amendik, kaktusa berdea da, beste guztia moduan, baina pigmentazioa galdu dobelez, kolorea gorritu eginda, eta begira ze politu gertu. Eta zuk hori nahi eta lortzen dezu bain, edo nahi gabe lortu dezu, edo askotan izen alda aleatorioa, aldara paseue, bezdakit, imaginatu, berrogeta markatuzetik bateri pastan dako. Eta danak berdin zaitu dituzu? Ez, egia esan, nik moto horretakoak ez dekot bat bez, bakarri dekot hori. Osea, bueno, familiakoa, baina kolore horretakoak bakarrik bat. Baitu besteak direla horiak, edo larrosak, baina lortzeko kolore hori, egin barko genduna zen polinizatu beste kaktus betxuekin, familia berdinikoekin, eta gero, hemen, goian, urtengo ziren semilla batzu, eta hortik horiek erein, eta irtengo ziren kaktusak. Eta adibidez kaktus hori jateako zen kolore horiekin, edo ondo zainduko bazenun berdea izango zen, oiak kolore berezi horiek. Seguruenik irtengo zen kolore horretakoa. Bai, Ez berdina, baina kolore larain hori izango zuen apurtxo bat. Vale. Eta adibidez, hau ez diazu esan zindan zuretzako bereziena?
Ez que zaidan nintzako berez Hori zer da galdetzia bezala, zein da hobeto aita o ama? Ez egin maite dezu gehiago. Adibidez hau asko guztetan dazte. Hau, Hori ze grafitis berezia kaktus da. hau, kopo de nieve esaten dako, ze ikusten duzu ema emoten dugu oso polite da bere formazioa gaitik eta koloren gatik. Gero badaude beste kaktus pila bat, adibidez hauek dire opuntiak, hone dire Oso berezia da, mikrobesos, bai. eta ze forma dazkan nola Bai, hauen multuak badaude, eta ez da? igual zuk ezagutu zu, kaktus miki, ba, tipiko lanpala batzuekaz, eta Bai, ba, hau lango da, baina odekona da, dala ondulata. ondulata. Ba, urten dala, da opuntia mikrodaiziz ondulata. Pase dana da, ba, urten dako zen umeak, hor palak, ba, urten diren malformazio bategaz, eta eiten dorez forma horiek. Eta hori, normala da, bilatuten da, o malformazio horiek ja gustatzen zaizkizue, bai, edo nola dizu Ez, horrek familia hori holangoa da, eta urtetan da beti. Horreta bai, adibidez lehen ezagutzuten moduen, begira, hemen dekogu bat, Bai. hemen dekogu ejemplo bat. Zelan kaktus oneri, kaktus dauz zelulaz beteta, Bai. ba, zelulak hasi dira vertikalki, Bai. normala den moduan, Bai. baina egonda hor, ba, genetikaki problema bat edo mutazio bat besteak moduen koloreakaz, eta zelulak urten dire lateralki, Alboaka. bai, eta sortu deu krestado hau. Ba, keston puntazo guapo, Bai, no? orden da, hemen ikusten duzu zelan dan kaktus normala, eta hemen malformazioa zelan krestatu egin dan. Eta jendeak guain eskatzeu, ja malformazioak nahi du? Bai, Jentea gure duena arraroena. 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 Urtetan badako begibet, ba horre gure dugu. Bai, Eta karo, gero eta arraroa gaizan, gero eta karoa ba. Garaztio, hori noaino da, iritsi eta aldia. Noaino iritsi alda kaktus baten presioa. Ba, Ia kuadroak bezala, ja obra de ez arteak duzu bezala dia. imaginatzen. Baude kaktusak olango tamainokoak, Bai, ba, 100 euro inguru. vale. Olango, baina kaktusaren presioa neurtzen da bere askunde denborarekin. Osea, kaktus bat oso harin hasten badan, Ez da, merkia da. adibidez, hau, kaktus honek urte bat edo bidauzkaz. Eta bakarrik hasi da hori, baina Ja. kaktusak geldo hasten dira. Ja. Baina badaude beste kaktus batzuk, tamaino honetara heltzeko, behar dituztela 10 urte. Ja. Orduan, Bonsai bat bezala, ez da Hori da. azkenian bere xarma dakala. hori da. Eta zuzelzea, gehiago, kaktus, behitu, nik guen, behitu, irakutxingo zu, baina hemen argazkin bat arrekat, banekin zatezela, eta atean eta argazkiak baserrian, porque dao, kaktus bat gure baserriko bidian, erraldoia da, Erraldoia. 3 metroko, holakoak asko daude Euskal Herrian? Bai, badaude, baina egia da gure klimak askoz duela laguntzen. Kustu alde? Erra da, Garra, Hortik urtengo dire, honek, Holakoak, Bai. bizilagun, Igo ez txumboak. ditut hortik harrapatu, bizilagun, bai, eta hemen txumbera, ikusten- txumbera. Txumbera da, Bai, eta hortik irtetzen dira hauek fruitu Erraldoia hauek. irutze zaitala. Bai. Azkenean lurra badaukan, honek hasi eta hasi, no? Eta zu esan dezu, bai, puntazo bat. Utsi da zu hemendikan- mesedez kollara bat, haue kollararekin. Mamila ateatzeko, Bai. oso ondo. Gio esan diazu, hemendikan hasitikan hasten dituzula zu urreko kaktusa, baina Bai. nik badakit batzutan, adibidez, kaktusa hundi horren osto osua sartzen bazu lurrian, bai, sustraia botatzeu, ez du botatzen? Bai. Bai, ez da? Bai, botatzen du sustraia. Egia da, oso garantzitsua da, mosten diogunean, ba, zu dinozu moduen, osto bat edo pala bat, adibidez Bai, oneri, bai. kenduko bagenio amendik pala, Bai. eta gero lurrean sartu, beti lurra ziku egon behar da. Sustraia, Zergatik, bai, emate bestela gu- usteldu ingo da. Ja. Azkenean, punta zikatrizatu arte, Bai. ba, mantendu behar dugu sustrato ziku baten, eta hortik gero ja sustraia urtengo zan. Sustraia irtetzen danean, atziko ginen, ba, ureztatzen. Ados. Eta adibidez hori hain handia inda zergatikan. Lurra handia eduki dakalako, hori maseta txiki baten egongo balitz izango zan bonsai babesela txikia gelditzen dira. Bai, azkenean hori landara guztien moduan da. Ez behar diogu lekurik ematen, ba, hasiko da, ba, Aldun arte. bai, bere lorontxeak gusten dion arte. Ona. Bueno, eta zuk adibidez. Hau zure hogi bidia da? Zuk bizizea hauek kudeatzen, hauek saltzen, hau asko gustatu zait, hau esan duzun ere, bai. Txoin pasatu, bai. Ez du pintxatzen. Ez du pintxatzen, ez, Eta ez, dizegatik lehenu heldu eta hau eta ez hau, Ba, begira zelan no pintxo deko zen. Etxiz lamar, ze polita loretxokin da dana, eta Bai. guen sasoi hontan normala da lorek eukitzia? Ba, normala ez da. Normala ez da, baina aurtengo uda be normala ez da izan, ez da? Bai, nik ikusitu guen udazkenean sagaztiak ebai loretan. Claro, begira Horregatik da. zelango urria auki dugun, eta azkenan temperatura altuekin bebai, ba, gertatzen ari dena da, ba, uda berrian hasi dira loreak, Bai. eta oraintxe bebai, ba, begira, ikusten duzu moduan. Osea, lore horiek ez du Bai, hemen ez dekogu du beste frutua bat, emango, begira. euriko dia.
dekogula bai loreekin, eta normala ez da izaten. Ja. Orain ja egon barko ziren kaktusak lo. Vale. Ze hori, azkenean, lehen esan dutxut, kaktusak euren askundea da 6 hilabetekoa. Gutxi gora bera, Udaberrikuan. Bai, apiriletik urrir arte, Vale. azten dira, eta gero daude beste 6 hilabete lo. Vale. Deskantzatzen, urrengo udarako eta udaberrirako prest. Eta nola egiten duzu kudeak, eta kimatu egiten dituzu, podak egiten dituzu, o nola da, o hasi eta listo? Oin inbadu dutena da, kontrol de plagas. Kontrol de Ze plagas. azkenean egoten da pilo bat, pulgoia, kotxinilla, Bai. orduen kontrolatzen dut hori bizkatxo bat. Epa. Baina bestela, bez, orain dedikatzen az, negutegia antolatzen urrengo urtera begira. Bikain. Eta leheno galde dizut, baina gero Bai, beste bai. zozerrekin hasi geha. Hau, zure hogi bidea da? Ez. Ontaz bizi zea? Ez. Ezin da ontaz bizi? Hori da zure helburua? Bueno, edo? bai, a ver, helburua ez. Bota Igual, honean, marmela daiteko. Burina botako deu, eta bota puretxo hori. Gustatuko litzaidake, urte batzuk pasata, negozio txikin moduan montatu bai. Baina lan moduan ez, nire lana da, nik egiten do lan polikiroldeki baten, eta monitorean az, ematen dutaz gauza desberdinak, spinning, body fitness, hirugarren adiko gimnasia. Ikuste zaik, osasuna, bai, planta Eta, hori, udan egiten dut bai lan piztinetan, solosle moduan, eta orduan nahiko ondo, eta egia esan herrian egiten dut lan, etxetik 3 minutura, orduan bai negutegia hurbildeko dela ez, denboratxoa pasatu dezakete. Baina guaingoz hobia da. Bai, hobia da. Egia da, jende asko... Bai, adibidez, iten dituzun danak zuretzako iten dituzu, etxean egiteko, oparitzeko, saltzeko, jutezea ferita ere bai, edo... Ba, mira, orain nik endaz feriekin, baina jende asko ja komentatu dozte, ja joateko ferietara eta holan, baina nahi dena orain da antolatu ondo, testo guztiak tamaino berdinekoak izatea, katu zai bai, azkenean gustatzen zaidana da, salmentara zoazenan katu zai egotea handi, formatuta egotea. Vale. Orduan gure dotena da danak aukin ondo, eta gero ja, baina, bai, laguna saltzen dira, gero Instagram kontuan, azkenean nire Instagram kontuan bideo asko igotzen ditut argazkiek eta jendeak idazten dozte. Eta etorri da jente asko negutegira, eta bai, saltzen ditut. Ez da salmenta bat, ondino jarri dotela hor formalki, baina bai, nozen behin lagunei, familiei, bai. Negutegia eta tiestoa patzeko, ateatzen hori da, bai. Vale. Hori gainera, jende gehienak eskatzen doztena da, zentroak egitea moduan. Adibidez, zure gongelako, maiko, erdien jarteko, zentro bat, tiesto polibetegaz, eta... Eta kaktuz desberdinek igual, ez da? Eta eurek etorten dien negutegire, aukeratzen deurez kaktuz batzu, eta nizatzen dizkiet, hori da, bai. Ezin, be. Bueno, hemen itzein da itzein, eta gixaua martxan da gau. Guandi etxei gudantzan hasi, baina guantxe hasiko berko zuen honetan. Hau, baizu, telebista magia iteulo, eta ordu eta piku egongoa, eta beti esateizuet, aragila egiten dezuenian, eta zehazki ematen dizunean denborak beti ez dira zehatzak. Hau, inbiar da iriki, pintxatu, xamurra limbadau aurrea, eta bestela, beste 15 minutu eman, beste 15 minutu eman, xamurra gelditu arte zehatikan. Aragilare bizidun bada, beti ez da berdin etortzen, orduan beti kudeatu behar da hori. Eta hau esan da, bagoaz erreportai bat ikustea. Ados? Primera. Erlantz, jungo gea, beste bat zu bezala, afizio galanta akana, zehazki jungo gea, aparola baserrira, eta kaptuzak ez dazka. Gizon honek idila dazka. Guazen ezautzea bere idiak. Aupa Joseba, Jesus Mari Matxainentz, Apalora Basarrian, hemen abil nere iriakin. Ni hasi nintzen hiri probetan, 18 urtekin. Baina ibiltzen nintzen aurretik itzaila esaten zaila, arreador erderaz. Eta gero itxin jarri ginen, semi ere guztatu itzaila, da ondaloita 5 urte hola. Hau da ustarrela, gau kopetako jartzeia, sokak inez mine emateko. Bestela emate jo mine. Eta honekin, oso ondo gatzea. Proba gizatea, kizun sartu berri zateu, 1140-an. Eta hor, pisatu eta pisatzeanak, gero pasatzen mao 1140-atik inberri zateu, harrian gainin ondarzako hartu. Horti pasatzen kiloko, kiloterdi. Entrenantzat jut, batzutan lerakin,
geho bestetan, kubirtakin. Izena jartze jo irile honi txato eta honi gorri. Hone dauzka 12 urte eta honek 11. Lau hiri dauzkat, dia proban dailtzan hau, oiko handik etxu atea, handi 5 urte dauzkate. Oik hemendik urte pareatea hola, ber. Txikitan ekartzen juzu hola urte pareatekin, no? Eta itxin hartu poliki, domatu, eakutsi, entrenatu inberdi asko, ibili asko. Persona bezala, entrenatu inberdi asko. Bi egunetik behin entrenatzen, bai. Gustatzen zait entrenatzia, ne gustoa, ibili oikin, ormendia jun, ibili. Jan itxuta, lastua, belarrondu ere mate jau, gero pentsua baba, olua, esne behian izate hor, granulatu beste pentsu bat eta klase asko. Urtean hemen ibili naiz 8 lekutan, hemen auzolan, esate jo, Astiarrako partin, geho altzane bai, oiartzunene bai, Astiarrene bai, ergobi maltakateak egin lemizin genuen. Lehengun lezon izan du ginen hostielinan biharren. Txapelketan parte atzeute, pues igual 10 pare, 11, 12 bai, segun. Irazte emateute hola iraztaile txapelak, mantak, kopa, gero diro pixkat, gehi iztu ematen hoi. Eta hola. Sustoma bai, behin Bizkain elorre jengoatzen ez, irilen aurrin eroi, urretin ikuala eta jazpin pasazieten. Hau, oandala hilabete txapelkateaten horrergo bin irazi genuen, lehenbizitzen nahi mantak eta txapela tematizkate, eta gero erabiltzea manta batez ere irila izarditu itea, eta gero ez dutzeko eta manta hartzen zailet. Honek itxeu, mantok itxeute, por ejemplo, txapelketik Kriston Ilize itxeu. Tradizio honek politi izango litzake seitzia, baina aida pixkat bukatzen bezala, ez to diruik eta pixkat zehatzen nahi da. Galtzen bezala, ez to lehengo zehau ez da. Bueno, Joseba, hemen galditzen naiz Apola Basarrien hiriekin, da nahi didezunean bisite etorri eta agur, Joseba. Ai, ama, Jesus Mari, idekakik afizioa, hone, bai kaktusakin, baino, ike bai idikin egia zan, nola jarraitezuen gaina belaunaldi eta ze txukuna dazkazun, eta manta eta guzti. Zorionak eta jarraitu horrela, goxatzen eta goxatu arazten gudan hori. Bezarka da handi bat. Hemen txe, bagitzu telebista egiteula magia, ordu eta erdi pasatxo eukideu hemen, eta ikusi deu ja xamurra daula. Esan dizutena, enbandako denborakin ez bada nahiko, itxi, beste 10-15 minutu utzi, eta xamurtu arte egosten euki. Hau jadakau, behitu ze itxura dakan, ze saltxa nola ia desein indan, azpiko sokarra eta hor dago baino, fundamentu egarra eman digu, hau hemen txutziko dugu batian lasai, gero platera aratzeko. Marmelada ebai ia listo dakau. Behitu, ikusi etena da, atea zaizkiola desente pepita. Bai. Emateu marakuia bezala, barruan dakan pepita mordo batekin. Eta indeu dastatu, boen gaina hiri imango jandik dastatu jatelako, eta, a ber, ze zapore hartze joken. Ni irutu zaitek, melokotoia, mangoa, eharra, ez da? Melokotoin mango itxura. Melokotoin mango itxura, baino oso esamurra. Ikusetena, pepita desente dazkala, ingo deuna da, iragatzi, iragatziko deu, eta hola berruen azpin bakarri marmelada gatuko zaigu, eta pepita boia landatzeko ez du balioko, ez da? Ez dut uste. Erotu india, ez da? Ona, zuzertzea gehiago, egiten dezuna, pepitatik hasi, edo gehiago zea, leheno esan duen bezala, eskejiak atea, edo leku desberdinetan, friki desberdinekin trukiak iteitu zue, o nola kudeatzen dezue? Bigarrena. Momentuz, eskejak atera, hori, azkenean kanpotik erosi, alegintzenaz, kaktu zake ume asko gaz erosten, eta honik banandu ditan dut testu desberdinetan. Adibidez, oneri altara genioken... Ni berrintzen jungonez, hau berrintzen jungonez, bale? Tengo dugu proba, ikusteko zean alantazkeja, gero eramango nire negutegira, eta sartuko dugu... Ingo proba bat guantxe hemen, zuzenian? Beitu, zuzenean. Hemen ikusten duzu esan, esto beharrez ebez, eskuegaz bakarri, gainera, kantuzenek edo pintzaten, begira zeharrez irtengo dan. Ingo dugu lan, pare bat buelta, eta hemen dekogu, begira gainera, hemen sustrait txiki bat daukagu. Orduan, hau, sartuko dugu gure lorontzi txikian, Lehorrian, oso garrantzitsua, eta seguruenik hilabete baten, ja sustraiak izango ditu.
Eta orduan ja ingozun, bazeta txikitan, oia jarriko zuen bazeta txikitan. Bai, eta 2 urte barru, seguro niko lan gongo da. Así que... Saltzeko hau preskeo. gutxiko dugu hor, eta larra betxula altzen garenean... Kontuatu, bestela hil ingozik ez da. Ez. Zaitaztuko. Eta hori orduan behai ja juten dira sustrai txikitxo horiek bai botatzen, ba hori amazana hiltzen bada, o bestia ja txikitxak beste bizitza hartzen, ez da? Bai. Eta noaino haunditu izan, noaino infinitua da? Infinitua. Azkenan ni friki ban nazelez, Bai. beti begiratzen dut kaktus gigantes eta... Bai. Handiena dauz, Sonorako desertuan. Sonorako desertuan. Bai. Eta Sonora. Uste dut Mexikon dagoela. Vale. Eta, kaktusak heldu daitezke, 30 metrora. 30 metro? Imaginatu. Bai, osea, mengo aritzak bezala. Holan, antxerako zeo zer. Vale. Ona, bueno, hor baten bakello baseka bai erakusteko. Hor ikusten dut hor bat berezitxua, eta besti hori arantza hundio hile dazkana. Bai, hau oso berezia da. Azkenean, kaktus guztiekin espintxo gorrak eta mingarriak, baina hemen... Hau da, Teprocactus articulatus, eta... Hizkuntza berri bat ikasiak, ez da? Izan oso raro, dira. Gehienak ez dakizkit, baina justu hau bai. Inventatzen maak ere sindistuko, ja, Inventatzen maak ere kalbetiago. Hau ezagarrien adikona da, izena dago espinas de papel. Espinas de papel? Bai, guztu moduan, oso diguna dira. Eta papela dirudite, ez da? Bai. Pixka kartoia, bai. Eta hau, oso da raroa. Nungoa da, bakoitzak bere... Bai. Nun baitekoak izango dira, ez da? Pentsatzen dut. Bai, gehienak izaten dira Sudameriketakoak, baina Afrikako pila bat bebai doe, eta Tailandia inguruan ere asko daude, bai. Beti lekule horretan, bai. Ez da? Vale. Ondo. Bueno, hemen, inberdeun gauza bakarra da, ni inberdena gazta, puxio eta tarture bai, botako de bonea, esango zu gazta? Bai, flantxo bat ingo deu, gazta puxieta batekin bai, zeratikan kalabaza daka, jo ikusi zue, intxaur moskatua, arrautzak, azukre, irin pixkat, eta hau errez, ingo deuna da, dana birrindu, eta laberatu, labian, lagako deu 21 minutu, 180 graduta, eta egin alda, gio betiko flana bezala, aldeuna da, temperatura jetxi, lusatu pixkat, eta baino marian ine bai. Baino ikusiko zuen, holare, ateatzen da. Bueno, eta hau guztia, etxian, denboa, umia zeitzaldezu, denboa, gauza gehiago ititu zure bai, honez gain? Bueno, azkenean beti da nik ibilinaz frontoian, eta Larrabetxuko pilota elkartea koordinatzen dut, horrein dela 15 urte... Zerillo? Bai. Eta lo ez tekiten? Gitxi. Sorti daukat, erritik urbil egiten dutera lan, txetik urbil, eta bai, beti ibilinaz pelota munduan. Pelota ia, esku pelotan? 23 urte arte holan pelotan ibilintzen, da oin momentu honetan palan aritzena. Bai, Pala korta, pala kuero, pala goma... Ona. Danatari. Afizionatutan, lehiatzen edo... Bai, afizionatutan. Hauten Bizkaiko txapetunak izan gara, lehenko maian, paleta gomaz, eta bai, pala kortan eta ibilten az... Bai, maia honean, pala kuero, eta, bueno, nahiko ondo ibiltzen gara hor. Disfrutatzen, frontoi. Ez eiz gelditzen, da, bueno, azkenean txikitako ohitura izan da beti frontoian, eta... Eta ohitura hori zen gaitan partez, o ama, o aitona, o zen ibiltzen guano. Aite pelotaria, aita futbolista izan zen. Bai, egeian bat, telebistan ikusi txikitatik, eta aita oso afizionatu da pelotagaz. Eta, hori, pelotan, eskuak jodidu arte, eta gero ja, probatu nuen palan, eta ez nobelez gure itxi frontoia, zin nintzen palan, eta oso ondo. Zegona, nire beti frontoian, baina beti pelotan ibilien, oza. Palan, nahi zorbalda, izorratze zaita. Bueno... Hainbeste palanka, eta gio joten hau, hiru egun zorbaldakin izorra, uta. Bai, egia esan, ostia, lezinuak izaten dira, Baina, bueno, eskupilotan eskuen, eta palan bat zorbaldan. Ona, bueno, hemen txeingo deuna da. Bueno, guain inberretena da, hau atera mendikan. Vale. Hau jarriko deu bertan. Iepala, kontutan aberua zioketa. Vale, ingo deuna da. Hoi utzi hor. Kostatuko zaiona itia, baina bakizue telebistan. Leheno indeun bezala gixatuakin. Ingo deuna da itxoin, eta segituan atako ditugu flanak inda. Marmelada listo dakau. Gixau are bai, platera ratzia gatze zaigo. Ona, indi jo gaurko zailua. Bueno, hemen goaz, pepitatxo hau edan nahi mamila danak endu dio. Ze hon hau, egia zan, Ni jandanekan, ala, baina marmelada inda, ez? Eta gaur indegu hemen, datera da, ezin hobia. Hau bertara, banikoa platera eratzea,
Eta, bueno, txoi txiki batek esan dire bai, kotxe salia zehala, neire soinua gustatzen zait eta zure amorratua zehala, ez da? Bai, gaztetatik guzti izaztez kotxeak. Eta bai, gogor katxarrotxu garaje azpien. Turbotxo dakakela, ez da? Zein da dakakena. Super 5 GT Turbo, fase 2 dekot. Txizla, amarrearra katxarro, hola, zabal linda, Eta, ibiltzea baina, zubidetan ebai, otenbola bakazu? Ez, aspaldi ibili ginen nahiatan irralitan, baina oine, kalerako, afizinio moduen. Afila, komprakiteak joteko igandian, ez da? Bai, Igandian deposito ondo beteta, venga. Ona. Bueno, egia esan, afizioak eukin berdia, bizita hontan, bestela taberna jutegea eta ean bestik ez da egiten da, hobeto afizioa. Taberna men ozen behin ondo da, begotea, Taberna beti giro ona, hori garbi dago. Bueno, hementxe, esan dakua, hementxe gixatua, hementxe kuian flana, eta guain, hemen, kaptuzakin indi jau mermela da. Oso, zitxura. Tak. Venga, lagunak, eskerrik asko horregoteatik, Iri eskerrik asko etorteatik, eta jarraitu goxatzen, da guda noi goxatu arazten. Nahi dasunean, etorri bizitatzera. Pasatuko nau. Venga, hemen txedakazue, gaurko gixaua gaur egun ikusi, eta gu hemen txegatzea ikusten, eta jaten. Aio.